Bedarona, bedaroa edo bedaru. Hauxe da gure udalerria osatzen daben herrietako bat. Eta hortxe hasi izan, orain urte batzuk, proiektu hau. Urtza baserriko lurretan, Mikel Iturraspek, Korta Barri Altxa eta Okela Behiak ipini ebazan 2012. 3 urtera, hasi ginen gauzatzen bedaro Okela. Lehenengo banaketa eguna 2015ko maiatzaren 10 izan zen. Txal Okelaroateak abantaiak baino ez zeukazen. Bai ganaduzalearentzat eta zelanez kontsumitzailearentzat. Txau, Mikel. Eta 10 urte pasau, eta zelan monutzun honetan hasti, zehaitxik edo ezetan. Eta klaro, gehiaren uzien. 10 urte pasau eta gero, ze aldatu da ordutik ona. Bakit eitxu egin duela, eltsu egin zapatu goiz baten, da, hoxe, errigorak eitxu zuen nabe moduen, amengo bertako produktue ia zaitxik zuen atarako. Da, zegin 17 lagun, da momentu enten lau eta 10 dauz. Baserritik gure eskatzera zuzenean, Txal Okelaroateak abantaiak baino ez zeukazen. Bai ganaduzalearentzat eta zelanez kontsumitzailearentzat. Esteban hil ondoren, bedaru Okelarekin hasi nintzen. Hasieran 17 lagun ginen. Gaur egun 78 gara. Ea, natxitzu eta bedaru. Bedar Okelan 5 kiloko loteak banatzen dugu. Lote bakotzean aurreko astean hildako txalaren 8 okela mota sartzen dira. Bakotza bere poltsatxoan, hutsean enbasatuta, ohiko osasun kontrolaren berri eta beharrezko aholkuak azaltzen dira bertan, argi eta garbi ipinita. Bertokotik eta bertokotik bizi izan da, zorioneko jasangarritasuna praktikarekin defendatzen dugulako. 10 urte luze eta ger pasadugu eta beste hainbeste pasatzeko pozik gaur. Hainbeste segitzen dugu. Gure lur, baserri, maite, gure bihotzez maite dugun gauzak jan edanien segitzeko. Agur esan aurretik, bedaronan, bedarrona ez proiektu honetako ateak zabalik topatuko dozu ezala, gogoratu gure dotzuegu asmo hauekaz bat zatozen hori. Asko daukago irabazteko.